Bueno, 2022an ikuste dut urte garrantzitsua izan dela, batez ere pandemia garai batetik gentozelako, eta orduan momentu honetan eta urten izan da urte oso bat egin ahal izan duguna kalean eta disfrutatzen, ez? Hori dela eta ikusi dugu nola Urduñako aktibitate guztiak berreskuratu egin dira, eta batez ere eta nola ez, 8 Maioko jai garrantzitsuak guretzako direnak, ezta? Bai, gero egiten dugun urdu folk jaialdiarekin 10. urte hurrena zela, eta orduan hor garrantzia handia izan zela guretzako, edo orain gabonetan ditugun beste hainbat ekintzak, ez? Jendea berriro berreskuratzea kaleak eta behintzat giroa berriro ere egotea, ez, gure artean. 2022an martxan jarri izan ditugu hainbat proiektu estrategikoak esaten dizkiogunak, ezta? Guretzako elikadura estrategia urten aprobatu duguna urte batzuetarako hori garrantzitsua izango da, batez ere daramatzagula hainbat urte hori lantzen, eta elikadura burujabetza estrategia horrekin beste proiektu asko lotuta egongo dira bere inguruan, baina gero bai erabaki genuen aurrera egiteko eta Urduña aurrera egiteko ere beste motatako proiektu batzuk ere definitzen joan behar ginela, ez? Eta orduan horretarako energia eta mugikortasun diagnostiko bat egin dugu, eta gero etxebizitza diagnostikoa ere bai egin dugu. Bueno, etxebizitzak nola gauden Urduñan jakin beharra daukagu, eta gero energia eta batez ere mugikortasunarekin ere garrantzitsua izango da urte guzti hauetan ematen ari den aldaketa ikusita. Horregatik estrategiak finkatu behar dira, oso garrantzitsuak dira, baina aurten ere beste saltu bat eman dugu APOaren berrikusketarekin, ezta? APOak definitzen du zer nolako hiria nahi dugun, eta orduan hori ere oso garrantzitsua izango da hemendik urte batzuetara definituko dugun Urduña hori begira, ezta? Zorionez, 2022an bai egin ahal izan ditugu hainbat obra eta hainbat azpiegitura konpontzearena, eta gero batez ere igualagian garrantzitsuena izan da Maria Dolores Madarian egindakoa, eta gero Juan de Garai auzoan ere bai egindako aparkaleku hori atondu egin dugula, eta gero auzokidekin batera egiten ari garen Lakope edo Licenciado Poza auzoarekin batera, auzokidekin batera egiten ari garen proiektua, ezta? Datorren urteari begira, 2022 begira, egin ahal izateko ere auzo guzti horren konponketa. La Antiguako auzoarekin ere egongo gara, 2023an hasieran, eta orduan, nik uste dut horre ere ikusten dugu bai, aktibo gaudela eta hainbat ekintza ere bai, eta hainbat obra egiten ditugula, herritarren azpiegitura horiek hain garrantzitsuak diren, horiek ere berreskuratzen eta konpontzeko, ezta? 2022an parte hartu dugu eskualdearekin batera Aiaraldea suspertzeko ponentzian. Eta orduan hortik 2022 eta 2023 tartean hainbat proiektu martxan jartzeko diru bat jaso dugu Eusko Jaurlaritzatik. Eta batez ere izan da 2 auzo birgaitzeko izango direnak, eta gero hainbat ekintza turistikoak eta hainbat proiektu turistikoak martxan jartzeko. Eta horri lotuta dago harresia birgaitzeko jaso dugun diru laguntza Eusko Jaurlaritzatik, eta 2023an egingo duguna. 2022an eta eskolako komunitatearekin batera eskolako patioa moldatzeko proiektua jarri dugu martxan. Orduan, proiektu horretan batez ere hormigoiak kendu eta gune berdeagoak sortuko ditugu. Eta gainera, eskolan bertan, patioan bertan ere, klaseak kanpoan emateko etxolak eta gune bereziak egongo dira. Oso ilusionatuta gaude proiektu honekin, Euskadin egiten den lehenengo proiektua delako, eta orduan, izan da aurrera pausu handi bat. 2022 urte hau bukatzeko, pausu handi bat eman dugu memoria historikoan Urduñan bertan, ez? Udan inauguratu egin zen kolumbarioa, kolumbarioari presondegian hildako gorpuak sartzeko izango da, baina gero orain urte bukaeran lortu genuen azkenean Eusko Jaurlaritzak bidalitako ekipoarekin, hau da Arantzadikoekin, hilerrian zeuden beste gorpu batzuk ere ateratzen, ez? Hor lan handia egin behar izan genuen, hasiera batean nitxoak kendu behar izan zirelako, gero nitxoiek kenduta behan azpian zeuden gorpuak atera ahal izateko, eta orduan nik uste dut izan dela agian, esango nuke 2022an egindako proiektu potentena eta seguramente sentikortasun gehiago daukana, ezta? Batez ere esandakoa, ez? Nitxoak kentzean Urduñako familiekin hitz egin behar izan dugulako, eta beti oso eskertuta egongo gara, beraiek prest egon zirelako beraien familiak kentzen hortik.
Eta gero batez ere bai ikusten dugulako 57 gorpu atera direla, eta hori kopuru handia da, eta nik esango nuke dela Euskadin egiten den indusketarik handiena gerra osteko gorpuak bilatzen. Eta 2023rako prest gaude, aurrekontuak prest ditugu, hainbat ideia eta hainbat proiektu ditugu martxan jartzeko, eta aurten genituenak ere jarraipen bat emateko, beraz, nik uste dut oso urte positiboa izango dela.